ekialdera, iparretik egora, gaur beba gatoz, miluzen Euskal Herri osoa arratzartuta, jolasteko gogoz. Hori da. Ondo, tarteka interesgarria da, norabide guztiak eta errepasatzea. Bai. Orientazioan eta naizelako nizinena, Ez, Ez. Bueno, eskerrak hemen zauzen, Bai. lehiatu barik, eta eskerrak gure lehiakideak prestatu zen. Bueno, ze moduz, erratzuragoaz, eneko eta jone, ze moduz? Ongi, arras ongi. Bueno, hirugarren saioa dirutxu eskuretuta bai, da €berrogeita momentuz, eneko ez dugu esan gantxilloa egiten duzula. Bai. Zoragarria da, nik umetan egiten duen. Nik gora ditut, bai. Bitu? Baina artelanak egiten ditu, eta ikusgai dauz. Bai, bueno. Besteak beste? Gorruak, txalak, mantak, eta hola. Eta hor sare sozialetan eta erakusgai jartze dituzu. Oso ondo. Artelanak, artilanak. Ondo? Eta jonen musikazaletasuna, ez dugulako esan txaranga bateko kide zara, bai? Bai, bueno, a ver, txaranga bateko kide. Positiboan, jonek. Ondo. Herriko txaranga bat sortu ginen, pandemia garaian, eta, bueno, sorko partaide. Oso ondo. Zei jotzen duzu? Akordeona. Akordeona jotzen duzu, txarangan, Oso ondo, ongetorri, bikote. Ondo, Amaia eta Leire, gure lehenguzu zarauztarrak, naiz eta aitortu berri didaten ilazki biak ere errefuxatuta beste herri batzuetara alde egin berri izan dutela. Ez zarete zarautzen bizi. Amaia... Orion, Leire... Zumaian. Eta asmoa bada zakua irabazi eta zarautzera buelta egin alizatea. Hombre, ez ni ez. Ez? Ez? Begira, lehenguzuak asaretu egingo ditugu. Zergatik, Leire? Claro. Ni Zumaian oso guztuan. Gustora zaude. Zumai hartuta erabat orduan. Bai. Asko eman dit eta jarraitzen dit eman. Begira, ze polita. Amaia, zerbait gehitzeko? Ez. Aserretu gabe, eta finalera altzen garen. A ver. Ados, animo bikote. Leire eta Karla, ze moduz? Unibertsitateko lagunak hemen artistasko Leire bitxiak egite dituzu. Bai, bueno, lagun batekin. Bai. Joseo, zederra. Zederra egiten zaidan. Bueno, ni preste, erakusteko zure bitxiak bai. Zer ikasten, Leire? Zuzenbidea eta komunikazioa. Karla, ze moduz doa? Ondo. Bueno, bintzete lagun egin, eta animatu zaite hori bai. Etortzen. Bai. Bueno, ze asmorekin, Karla? Bueno, ondo pasatzea eta esperientzia berri bat. Oso ondo. Esan didate, araudia oso zorrotze errepasatu dutela. Oso ondo, egin behar da moduen. Bi abokatu ditugu hemen. Bai. Eta klarinete jotzailea, bai, Karla, bandan. Bai, Irungo bandan. Oso ondo. Bueno, plazer bat, guretzat, neskak, zuen bizita. Bai, ikusita denok ere prest gaudela, publikore bai, prest gaudete? Bai, oso no, azteragoaz! Iruñetik dator gure publikoa, Donostia institutotik, ondo zuek? Bai? Txalo bero bat zuentzat, oso no, venga. Hasiko gara motorrak erotzen? Administraritza ikasten. Nabarituko da, akaso gaur, saioan zehar. Bueno, ia nabaritzen bada. Ondo administratzea dituzuen txaloak eta bar. Ia. Hile batzueri kantatzen diozu? Bai. Haulan, animaliekin zer ikusia daukan zer? Animaliekin. Dinot, edo ze kantatzen diozu, zein da jita. Lokartzeko eta igual, bi Doberman Beltz. Ez, raza, kokodriloa, jirafa, hori guztiak biltzen dituen. Zeuden. Ez dakizita bestiak, oso ondo. Eta tximua, ni oso abesti zalez nahi elako. Eneko jone, abestiekin egingo dugu jolaz. Bueno, abestiak. Aurkantetan agertzen diren pertsonaiak, animaliak, ia ze izen duten, ze izen propio duten, nordu maira? Ne. Jonek begiratu dit, arraro. Igual txarangan joko dute hau eta horren maz. Seguru. Ia bion arteko konexioa martxan jartzen dugun, guazen denpora. Zagua. Peru. Txerria. Pérez. Kontuz biakatx? Xagua. Pérez. Astoa. Imanol. Iruakatx? Kokodriloa. Kilikon. Bueno, kilikon. Marka joak ere kilikon egin du. Bueno, gustatu zaiteneko ere numari. Eta bide batez, Imanoli asto ere ditu dio, horrela batematek ala jasonaiko balu. Hilo batxoari edo, kantuan, kararitzen. Bai, baina... Hauekin ez. Gero kantuak, pertsonaien izena ere jakin egin marra dago. Imanol karakola, Peru krokodiloa, txerria txip bai, baziren bitxerri,
txip eta txup. Horietako batzen, Perez xagua, hori ondo eman dugu noski, Kilikon astoa, astonauta eta bar, eta manekineko katua, azkenean taula, horrela segeratu da, punturik bat ere ez, lastima. Perez xaguak janditu puntu guztiak. Bai, irriste egin da baina ziera baino ez da. Neskak, Amaia Leire betiko galdera mendia, ondartza, gaua, eguna, kalimotxo edo garagardo? Amaia, esate baterako. Garagardo. Garagardo, Leire? Sagardo. Sagardo, behitu nuen, Sagardun klubekoa. Nordu maira? Ni. Garagardoekin egingo dugu jolas. Vale. Madre mia. Garagardo markak agertuko dira zer herrialdetakoak diren lotu beharko dugu. Sortu neskak, guazten denpera. Errenteria. Eguzki. Bilbo. Bidasoa. Irun. Eguzki. Kontu ziru agats. Bardose. Gantzun bat? Xorta. Hartu leku Amaia mesedez. Hauetakorik daztatzen eta etzarete aritu sekula orduan. Sagardoa aipatu duzu gainerata. Tira, Bardozen eguzki garagardoa egiten da. Oso entzutetsua euren gorraizta garagardoa munduko onenen artean kokatu dutelako aurten. Errenterian egiten da Olaineta garagardoa, Irunen, noski Bidasoa, hortxe zegoen lotura. Iruñean Napar Bier, eta honek izenean ere bazeukan pista bat. Bilbon Drunken Bros izenekoa, eta Burgin Xorta. Eta puntu xortarik bat ere bildu gabe markagailua utxean zuek ere. Leire Karla bi aukera elkartasuna, beste taldeekiko, eta zeu asmatu, edo puntuak biltzen hasi. Nordu maira? Karla, hartu leko mesedez. Leire, herrialde ezberdinetako etxe bizitza motei buruz hariko gara. Bueno, indartsu hasi gara gau bai, zelako galderak egiten ditugun, ia sorte dauen, guazten denpara. Iglua. Groenlandia. Masia. Sahara. Jurta. Sahara. Kontuz? Aima. Sahara. Bai. No. Villa. Katalunia. Tu agats, kontuz? Jurta. Mongolia. Bai. Villa. Italia. Osondo? Ikain! Hartu leku Karla. Askotan, ahoskera bera ere pista izaten delako paretan. Mazia esan da, Euskal Honora joaten gara, baina Mazia esan ezkero, Katalunian geundeke noski, Iglua Groenlandian ondo, Mazia Katalunian esan bezala, Datxa Errusian, hau falta ditzaigun, Jurta Mongolian, Haima Saharan, eta Villa Italian, bueno, eta Euskal Herrian ere badira batzuk. Zuek lau erantzun da, 40 puntu bikote! No! Iritsi berriak hartu dutela martxa, lehendabiziko puntuak pilatuta, Eneko, eta Jone, ea zuek ere beste batzuk pilatzea dituzuen. Isil-isilik, nor joango da maitxora? Eneko, ondo? Hartu lekua, eta ea, puntuan bezain ondo moldatzen garen hemen ere, zure artelanak ikusen dituguta. Lau kontzeptuak hortxe, Debora. Idazteko, boligrafoa, idazlea. Osondo? Olentzero. Persona, ibiltzen, menditxangoa, ibilaldia, eskalatzailea, urrun, bazazi oinez ibiltzen. Bai. Beste zerbait deneko? Jone, ondo zabiltzen? Oso politxe, Oso. Iturria. Oso ondo. Beste marrazki bat. Platera. Ostoa. Ahoa. Belarjalea, belarra. Ez? Ostoa. Pida. Arraña. Itxasontzia. Ez? Platanoa. Zer da hori?
Aingura, antzueloa... Bero, ez. Ez, hotz. Ez. Aingurria ulertu diote, aingura ez. Meloia. Bai, zen erraztena ere, akaso marrazten hasita, beste forma batzuk ere atera direlako hor. Erromesa ere nekatu antzera. Bai. Ibilaldi luzea zelako, gertu ibili gara, baina azkenean, Bueno, bi, idazla eta iturria bai, oso ondo, berrogei puntu. Amaia eta Leire, lehengu zeinak, inintzio garitzeko prest. Leire, zer horri hartu leku orduan nahi duzunean. Amaia badakizu, zuk ere hartu parte bota proposamenak. Jos, hori da arrazoia. Ea lauak asmatze ditugun. A ver. Leire prest, denbora. Igerilari ja. Marraztekoa! Tiburoia, marrazua. Marraztekoa da. Zenditzen dugu, ondo hori finean, baina. Hau ere marraztekoa da. Kampo futbola. Futbolaria. Botak, futboleko botak. Oso no. Hau pa, Leire. Mea, Leire. Marrazki, orain bai. Osea, marrazua, balia. Bai. Mea, Leire. Tximua, gorila. Zoologikoa. Ez. Vale. Gorila. Espalda platea. Neandertalak. Vale, bero. Neandertalak, homo sapiens, kobazulua. Bai, Zulo, oso no. Sakatu. Karaoke. Karaoke zuen lehen guzuak, familia nahi arrebak, eskonduta, senarrak, bikotia. Batuta. Batuta egotea, badelako oso gertu aritzea, beste zen orkestako zuzendariaren batuta hori bera adieraztea. Bueno, bakoitzak aukeratzen ditu bere bideak hemen, Ondo, Leire, 60 puntu! Leire eta Karla, ikusi duzu hemen zein den mekanika, zein den jokoa. Imintzioka bietako bat bereziki da trebea. Karla. Bueno, Karla. Leirek esaten du ni. Bega, hartu lekua Karla, eta ikustagun trebezia hori, guk ere gozatu nahi dugulago hemen ikuskizunarekin, ea marrazten ere zer moduz moldatzen garen, eta Leire, zuk, proposamenak bota noski, hortxe lau kontzeptuak, denbora. Idazteko boligrafua, tiza, papela, kuadernua, Venga, bero. liburua, paso. Zer da hori? Marrazten. Pentagrama bat, Bai, Bikain. oso ondo. lora bat, tulipana. Petalua, osto bat, Bota. loran burua, ez dakit. Paso. Zer da hori? Lora bat kristal bat, baina eske, ez dakit. Paso, Karla, paso. Ja, Leire, baina asmatu behar da, paso egin barik. Ume bat, ume txiki bat jaio berrixa, panpina, Bai, oso no. liburu bat, kuaderno bat, agenda bat, nik ikusi, nik zuri, mezu bat, karta! Hori izaten da, eskutitzek iristen ere denbora bizka bat behar izaten dutela. Kasu honetan hortik ona iritsienerako ere denbora agortu zaigu. Eskutitza hori zen behar genuena. Bai, pasorik ez, Leire, hemen asmatu behar dalako. Beste batzutan bai, baina hemen asmatu egin behar da, ez du balio zertarako. Venga, 40 puntu! Itz eskutua! Saiatuko gara puntu asko biltzen, hemen puntu asko ditugulako banatzeko proba honetan. Eneko Jone, nordu maira. Ni, Jone, hartu leko mesedez. Bortxe, txandaka, sinonimoak erroak erabili barik, ia lortzen dugun asmatzie. Guazen, denpora. Amaiurren, Gaztelue. Oso ondo. paso.
Paso. Ura, Lurra. aunitz, Itxasoa. Oso ondo. Primeran. edateko, Ura. beltza, Ardua. Oso ondo. Boligrafoa, Lapitze. bai, sinonimoa, Bai. paso. Insektua, Eulie. txikie, Kukusua. Halloween, Kaparra. paso. Monarkia, Republika. Armaren bila ere Bai. ginen, hor sare bat ere igual, aipatu ezkero, bai. baina polita ikusi edo ikasi dugulako, enekori kaparrek beldur pixka bat ematen dietela. Halloweenekin lotu ditugulako, normala da, beldurgarria Bai. dirata. Beldurgarri, ikaragarri, zuek hobeto esan da, 4 asmatuta, 80 puntu bikote. Eneko eta Jone bikain. Amaia eta Leire bestarren beste beharko genuke, nortu maita. Leire hartu lekuen. Ia, lortzen dugun, hortxe gauden hitzak zeintzuk diren asmatzie, sorte don, denpora. Arropa, Jertzia, neskak, soinekua, motza, gona, Osondo. artea, kuadrua, berdina, paso, paso. Morea, arroxa, azalean, moratoia, Hor dagoena behar dugu. euskeraz. Paso. Hartu lekue Leire. Hori da dakoa, lehen kuadrara aipatu dugulako, baina Margolana hau beldura. bertan dauden Daukaguna behar dugu. hitzak behar ditugu, nahiko motz geratu gara, gona bera bezala, baina gona sikiera sartu da, beraz, 20 puntu zuentzat. Leire Karla, ensaiatu duzue? Edaren baten edo bestera? Bueno. Bai, zer bai. Bai, oso ondo pixkat. Nordu maira. Hartu leku Leire, mesedez. Bortxe, ia nabaritzen den, bien arteko konexio hori, hitzak asmatu behar ditugu eta hitz eskutuak. Denpora. Trompeta, Tromboia. beste bat. Jan, Makarroiak. mendian, Bokata. bildu, Entxalada. paso. Kutsilua, Tenedoria. euskeraz, Paso. paso. Punta, Orratza. mendia, Gailurra. Ondo, damak, Paso. erregea, Erregina. jolasa, Paso. Zuzen eugan Karla, xakea, aterako Ja. zitzaigun akaso, erregea eta aipatu direlako, gainontzean mendian, perretxiko bilata, zarete berezik izaleak, jatekoa gehiago igual. Jateko be, bai. No, puntu batzuk jandituzte, sikera, bat asmatuta, 20 puntu zuentzat. Ia markagailuak nola dauden, begira da azkar bat, 120 puntu daude erratzun, zarautzen, 80 puntu momentuz, mendaro ondarribian, 100 puntu. Eta tribuaren berbetatoz. Tribuaren berbetan, badakizue, bueno, berbek ere alde egin aldutela, komeni, eustie, eneko? Bai. Zauen panelari badator lehenengoa, guazten denpora. Dilista, Kiskila. dilista, Pilar Zabala, guztiz behartxua azparnen. Gambelua, Amaia, Dilista, Pilar Zabala, guztiz behartxua azparnen. Gogakia, Dilista, Hilar Zabala, guztiz behartxua azparnen. Kiskila, Koldarra, Ikotia, Leire, Dilista, Ilarzabala, guztiz behartxua azparnen. Iskila, Koldarra, oio guztia, jai enosteko lehen eguna, meñakan. gogakia, Dilista, Ilarzabala. guztiz behartxua azparnen. Iskila. Koldarra, Guztia. hirugarren hori ez da sartu,
Egia da, izu errebotearen buelta horretan, azkenean Karlak 2 zuzen eman dituela, beraz, bikote zuentzat 20 puntu, oso baliagarri. Badeitugu berba gehiago, eta kasunetan Amaia Leire, zeuen lekutik hasiko gara, bigarren bikotetik hasiko gara, guazen Amaia, denpora. Sudurzuloa bastanen. Matxarda. Sudurzuloa bastanen. Jibilijo. Leire? Sudurzuloa bastanen. Mispira. Ume bihurria behasainen. Arramantza. Leireren txanda. Karla orain? Sudurzuloa bastanen. Mispira. Ume bihurria behasainen. Arramantza. Eneko? Sudurzuloa bastanen. Mispira. Ume bihurria behasainen. Matxarda. Usteldu erronkarin. Tustatu. Gelditu gabe ibili. Arramantza. Sudurzuloa bastanen. Mispira. Ume bihurria behasainen. Matxarda. Usteldu. Ibili jo, ederra zan? Ibili jo, gelditu gai ibili, eta egia tribuaren berbetan ere alaritu garela, batetik hasi urrengo, azkenean Eneko eta Joneren zat, 2 zuzen eman da, 20 puntu! Haze presa izaten den, Karla? Tribuaren berbak biltzeko. A ber, Txanaka. Bai, Leirerekin hasiko gara eta 3. eta azken taula guazen neskak denpora. Oritu Aramaion, Leire. Larutu. Alkatea Urruñan. Baldarra pesa. Lokatza Zornotzan. Larderia. Oritu Aramaion. Larutu. Alkatea Urruñan. Baldarra pesa. Lokatza Zornotzan. Sastaia. Somorroa. Larderia. Eneko? Oritu Aramaion. Larutu. Alkatea Urruñan. Baldarra peza. Lokatza Zornotzan. Sastaia. Somorroa. Iztermamia. Oritu Aramaion. Larutu. Alkatea Urruñan. Baldarra peza. Lokatza Zornotzan. Sastaia. Somorroa. Barbalota. Eta errebotaren garrantzia noski tribuaren berbetan, bueltan, 3 zuzen eman dituzelako, Eneko eta Jon zuentzat beste 30 puntu! Tribuaren berbak eta gero lehenengo fase eta gero markagailuak unela ditugu, Erratzu 170 puntu, Zarautzen 80 puntu, Bentaro Hondarribian 120 puntu. Bukatu dela honen beste Zarauzarren abentura, Amaia eta Leire? Ja, placer bat, ondo pasadeu. Bai? Bai. Sentsazio honekin bukatuko duzu orduan sikiera. Gau, ametsa betetzeko geratzen da, berriz ere Zarautzera bueltatu alizatea, edo Leire Zumaian gustora. Bai. Amaia zu non? Bueno, ni hori jone guztan hau, baina Vale. bueno. Denok ere gustora zaudete zuen herrietan, Miluzen ere gustora aritu zarete. Ai, Amaia Leire zederra, etortzi, Esan zuten gainera. Lehenguzinek animatu etortzi, Euren bizi filosofia umorea zela eta umorea jarri duzu, hori da importantea. Eskerrik asko neskak etortzi arren. Hori da. Gero arte. Eta aurrera egin aurretik aipamentxo bat. Bueno, 2 aipamen, azteko eta behin, ez dakit jarretuzaren idazki, atera ditugu Miluzeko kamisetak. Ja, ikusi. Mundua marrena topatuko dituzue, erosi eta erabili Miluzekoak dirata. Eta bestetik futbol kontuak, Bai. bihar egun garrantzitsua delako Real Zalentzako, Europa Ligeko partida izango dute Donostian bertan, Manchester Uniteden kontra. Bueno, planazo bat. Sekulakoa. Bai. Kontua da, hau dela itzuliko fasea. Bai. Joanekoan, irailaren 8an izan ziren Manchesterren, eta Arrakastatxu. Bai, Manchester United taldeak segulako harrera egin zien Real Zalei Old Trafford kanpokaldean oharrak euskaraz ere jarrita Ze ona. ongi etorria euskaraz emanda. Ze ona. Ze ondo eta paradogiko aldi beren askotan atzerrian hobeto zaintzen dela geure hizkuntza hemen gertu eta hemen inguru eta baino. Oso ondo. ba. Bueno, eskertzeku, Ederra, Ba. estadio ere mitikoa dalako. Bai. Zorte hon, Realari. Zorte hon gure bi bikotei. Zerotik hasiko gara, bigarren fasera zailkatuta, Erratzu, Mendaro Hondarribia, ondo. Lehi hasiko da hemen sokatiriren aurretik puntuak biltzea da helburua. Bueno, zen modu zeneko? Ondo? Ongi. Ondo. Gustora, bai. Ja, fase hau, hobie da, Jone? Bai. Ja, hobeto goten zarete. Ja, lasaiago. Lasaiago, ondo. Bai. Nolabait txaranga ere erlaxatu da pizka bat kasunetan. Bueno, orain akordeoia descanso. ere lasatu da. Baina erlaxatu gehiegi ere egin gabe, guazen definizioak pilatzera, alik eta puntu gehien lortzeko. Biok prest, txandaka, Enekorekin hasita. Denbora. Enek coachen ustetan, urduri jartzean hartu beharrekoa. Anise. Fua, jode. Hartu, Arnasa. oso ondo hori bai. Arnasteko beharrezko organoak
Birikak. Bai, Hego Ameriketako birika berdea. Amazonia. Amazonas. Amazonas, hori da. Amazona bazara, animalia honen gainean, ibiliko zara. Zaldia. Bikain, zaldiaren oiua, Irrintzia. horagarri. Irrintzion bat botatzeko beharrezkoa duzuna. Ahotsa. Hori da. Kantari eta orkestraz antzezten den musikalana. Opera. Opera, bai. Euskal opera abeslari ezagunaren izena. Ainoa. Arteta, oso ondo. Ainoa udalerria kokatzen den provintzia. Zaraut. Provintzia. Provintzia, Lapurdi. Hori bai. Iruñeko jaietan maskuriekin ateratzen direnak. Kilikiak. Oso ondo. Lehoia oianean dena. Erregea. Regea. Zuberoan sortutako rege taldea. Erakustaldia, 11 asmatuta 110 puntu zuen markagailua. Meditaziorako bertsio berri bat ere sortu da. Atu anisa. Hori da. Bagoitza gardezala nahi duena. Ba, segurazki niretzat, obie. Bai? Meditaziorako bai. Bai, Arnaserekin, bueno, mareatzen nahi. Ni anisarekin ere bai, Yes. Bagoitza du berea. Dena dela, Leire eta Karla. Meditatu duzu, Ona etorri horretik? Gutxi. Ez gutxi. Meditatzen duzu bestela? Ez. Bueno. Zaigondo. Ez da erraza, burua joaten zaizu bezalde batera. Kaso honetan zentra gaitezen, puntuak bilatzen. Guk definizia irakurri, eta zuek kontzeptu asmatu. Ados? Leire aurrena, Karla gero, txandaka. Denbora. Herriko agintari nagusia. Alkatea. Bai, alkateak boterea irudikatzeko izaten duen tresna. Makilla. Osondo, makilekin jotzen den instrumentua. Bateria. Bai, mugikorra bateriari gabe geldituz gero egingo dena. Kargatu. Baina T bat eta L bat. Zer egingo da? Itzali. Hori da. Urtean betez gero, itzali beharko dituzunak. Kandelak. Ondo, kandelak egiteko oinarrizko elementua. Zerekin egiten dira? Argizaria. Argizaria oso ondo. Gorputzeko atal honetan ere argizaria aurki daiteke. Belarrian. Bai? Belarria hala behar da arreta jartzeko. Bota, saiatu. Ez dakit. Arreta jartzeko, belarria. Ez dakit. Belarria zorroztuta. Ondo, ala ere, zazpirekin 70 puntu eskuratu dituzue, oso ondo. Bikaina, zigara markagailuak betetzen eta gehiago nahi dugu. Eroglifikoak datoz. Eneko Jone, ondo begiratu, hemen jolasen bat edo eskutatuta badagoelako betiko moduen. Iaz matza ditugu, lehenengo eroglifikoa badator. Denpora, gorrituta daukazu. Bikia. Ez. Bikotxea. Ez. Gorria, gorrikia. Kia baderantzunaren zati. Gorrikia. Ez. Zein. Kia, bazkaria. Azpi gorria. Azpi ez. Bikia, no. Kia bai. Azpi ez, antzeko. Gorrituta daukazu. Bekokia. Bai, sortatu da. Ondo, John Gong eta Jone, aspaldi honetan. Lagun egin da daude, ondo sartu dalako. Bekokia. Bekokia. Bale, oso ondo? Eta John Gong aipatu dugunez, beste lankide bat ere, orain arte izendatu ez duguna, eroglifikoak eta egiten, jendeak askotan aipatzen du, zeinek egiten ote ditu eta izena du Eroglio Karnovitz, gure lankide bada, oso fina, reklamazioak eta Eroglio hori, guri ez, Eroglio segi fina horretan. Bigarren eroglifikoa, denpora. Aurkezpenean izan zaitez. Eguneko unzu. Ez. Zu ez. Gar bai. Gar osoa. Garbia. Gar osoa. Osoa ez, antzerako. Gar osoa. Izan zaitez. Gardena. Bikain. Ondo, bai. Gardena, euneko eun garra zen, gardena. Bikain. Alegia, izan euneko eun zu. Oso polita hori ere. Bide eneko utxentza ja, Bai, hori da. Eneko gemonda. Izan zu, euneko eun eta hartu anisa. Hirugarren eroglifikoa, denpara. Zer oparitu dizu aurrak? Marrazkia. Oso ondo. Bueno, zer da, aurra. Marraz egin
egindako kia bat genuen, oso no, marrazkia. Eta oparitan ez, zuek merezimendu oso irabazita 3 zuzen erantzun eta 90 puntu. Beste horrenbeste behar dugu, Leire Karla. Etxetik eta eroglifikuek? Batzutan bai. Batzutan bai. Segun. Etxeko sofati divertigarria da. Errexagoa da. Bai. Maitik horria, eskuak izerditan. Zuek bota proposamenak baitzat, Bai, a ber. Saiatu. Aber lortzen dugu. gera. Guazen eskak, lehenengoa, denpora. Non kokatuko zenuke? I horia. Ambulantzia. Zer da? Dia. Dia baderantzunen zati. Diana, ez. Non dau hori? Di goian. Di puntuan. Dia punt. Dia zen, dia. I baten, barruan kokatuta. India. Lasai dena den bikote, oso ohikoa, Eroglifikoekin, hasi berri honetan, mekanika eta barreratzeko. Horrelakoak errepikatuko dira, beraz, erne. Ia bigarrena, guazen denpara. Matematikan egiten da, Batuketa. a ber, batu baderantzunaren zati, zer gehiago? Batu bide. Batu bide bada, erantzunen zati. Batu bide. Biderketa. Bekoa zer egiten dabil. Barkamena. Bale, ken, ba? Bakartia. Hortzen dituen piezak, Batu, bide, batuta, bide, eta barkatu, bakenduta, katu. Batu eta biderkatu. Batuta, bide, katu, bueno. Bide luzea zegoen hemen egiteko, erdibidean geratu gara. Baina piezak izan ditugu hor, Bai. falta. Ea hirugarrena osatzen dugun? Venga, hirugarrena denpara. Udazkenean jaten ditugu, gazta baderantzunen zati. Gazta, Inez. Gazti... Gazta. Inez, alderantziz? Ian, gaztainak, gaztainerreak. Bai, vale. Vale. Zuen lagun ilaskinen laguntzarekin, joan. Gazta, Ianez, Ainez, Ian zan, gaztaina eta erreak behien, oso ondo. Bueno, danbolinetik azkenean puntutxo batzuk bai. Bat asmatuta, 90 puntu. Animo. Eneko eta Joneri oharra, hau hona da gero sokatiran zuek lapurtzeko puntuak izateko. Bestela puntu bari geratzen. Bai, zuk lagundu. Segi puntuak biltzen, badezpada horixe eta orain hortarako esaldi bihurria gatoz. Eneko eta Jone, batzuk antolatu, besteak bokaliz osatu. Bai? Jonek ja jarrera ere aldatu berri zondetan. Eroglifikoetatik nentorren orain esaldi bihurrietara noa, Zondo, Eneko, hartuan iza, eta guazen. Demora. Eta oikoenak, urdinak, berdeak. Ez? Marroiskak, zuri. Oikoenak zuri. Urdinak, berdeak. Zuri. Marroiskak. Ez. Badaude. Zuri berdeak. Ez, zuri. Marroiskak. Ez, zuri. Zuri edo. Edo. Marroiskak. Berdeak. Urdinak. Badira ere, Kolore asko. Bai. Kolore asko. Elementu gehiagi. Zan erreza hau, ordenatzeko, Ez. Baina bokalak osatzen ere ondo aritzen zarete, beraz, ea bigarrena, Jok prest? Demora. Arra. Ez da A. Ez da E. I. Ez da I. O. Ez da O. Urra. Urraren. Ez da urra. Uraren. Urrearen. Ur eta gero I. Urri. Urri. Urriaren. Urriaren. Zortzian Ospatzen da. Nazioarteko bere Nazioarteko bere eguna. Urrian zortzi. Bai. Nazioarteko bere eguna, ez dugu asmatu, baina bai. Hortxe daude. Esaldi bihurriak zeinek? Bueno, ja badako zur zer egin asko. Ez zigute pasa izen hori. Badakigu John Gong, Heraklio Karnovich ere bai. Bihurlio. Bueno, parkatu. Arrai dezagun. Eneko Jone, presta bete? Bai. Ea ba, hirugarrenaren txanda. Hogeita. Bost. Zentimetro. Neurtzera. El daiteke. Ostrukarena. Oso ondo. Agultzia. Hogeita bost emata. Hogei hau bada. Hogeita bost.
Beretan ari zara, eh? Bai. Uf. Ez da gizuzkori? Gitxe hilizara orduen. Laugarrena, osatuko dugu bokalez. Eneko Jone, ari biraia asmatu nahian, zer den? Baina aprobetxatu beste pista bat osatzeko. Ea ba, guatzen, denbora. Txalekozko. Ez atxa? Txo. Txokolatezkoak ere badaude eta gisa... Ez, txokolatezkoak ere badaude, eta? Eta... Aurreti bokala? Aurreti bokala? Egosi edo frigitu. Frigitua jan daitezke. Frigitu egin daitezke. Egin daitezke bai. Oso ondo! Nik uste arrasto honenak arrapatu ditugula gainera, eh? Birekin 60 puntu, Eneko Jone. 25 zentimetro neurtzera daiteke ostrukarena, txokolatezkoak ere badaude, eta egosi edo frigitu egin daitezke. Zer da? Arroltzak. Ikus dezagun, arraltzak. Oso ondo! Primeran! Komodina! Eskuratu duzu eta komodina oso lagungarria izaten da krisi momentuetan sokatiran zalantzabarik. Oso ondo? Leire, Karla, krisi momenturik oraindik ez? Baina bada espada, komeni da, beste bikoteak bezala etxe, zuek ere puntuak batetik eta komodina ere lortzea bestetik. Entxeatu dugu etxean, esaldi bihurri egin eta? Bai, baina... Froga bezaigu gustatzen, bat ere. Nola barkat? Ez zaizu gustatzen? Gustatzen. Ez? Baina ez da ezer personala, ez da negatibo. Apurbet bai. Apurbet bai. Bueno, ea hau bukautakoan esaten duzuen. Ba, gustatzen zaigu? Bai, a ber. Bai? Anize baino gehiago. Hori da. Hau zaneskak. Guazen, denbora. Pixkanaka. Astelenetik. Ostegunera. Egunero. Pixkanaka. Uzten doa, baina zer da... Zer da orduan gustatzen ez zaizuen, Ez dut ulertzen? Hitz guztiak aukeratu dituzte ondo. Hasieratik bukaera araño. Bueno, ea bokalekin. Ados? Bat, orbigarrena. Denbora. Handiagoa. Ez, handiagoa. Edo txikiagoa. Txikiagoa. Baina. Beti da. Negar. Aurretik bokala. Ez da. Ongietorria. Ongietorria oso ondo. Vale. Bairazu berriro. Oso ondo? Puntuei ongietorria ematen ari zaret, Ea jarritzen dugun, Martxa honetan, 3. dator, denbora. Lasterketak. Ez. Aurrek. Bertan. Ez. Aurrek. Gustuko. Ez. Aurrek. Aurrek egitea. Ez. Aurrek. Aurrek bertan. Aurrek lasterketak. Bertan egitea. Ez. Gustoko. Aurrek lasterketak. Sartuta. Ez. Bertan egitea. Ez. Gustoko ere. Aurrek lasterketak. Ere. Bertan egitea. Itzak, behintzet? Antolatu egin behar. Bentzuna ditugu aurrak, sartuta, ondo. Hori ira, Leire eta Karla, bitartean, beste kontu batzuetan ere. Zeote da hau. Gustagun, kaso laugarren esaldiare lagungarria izango data. Ados? Denbora. Trebea. Trebea. Trebea zein. Aurretik bokala. Izan beharko duzu. Txarra. Aurretik bokala. Itxura. Ez da hi. Ez da. Etxera, eraman nahi baduzu. Eraman nahi baduzu. Oso ondo neskak. 3 arrastorekin 80 puntu. Eta pistek diote. Astelenetik ostegunera egunero pixkanaka puzten doa. Handiagoa edo txikiagoa, baina beti da ongietorria. Trebea izan beharko duzu, etxera eraman nahi baduzu. Zari buruz ari gara. Botarantzun bat? Esan, pero bueno. Amaiketakoa. Beti da ongietorria, ez dezagun. Amaiketakoa. Zakua. Aurrek lasterketak egitea ere gustoko dute bertan sartuta. Eta ostegunera eta puztuten doana, miluzeko zakua, beti da ongietorri. Puntuen zakua pixka bat bete dugu dena den. Eneko eta Jonaren markagailuan 260 puntu, Leirek eta Karlak 180. Bai ez gertatzen aldeak daudelako, baina zer ez dago erabakita. Sokatirara goaz. Neskak Leire Karla zeuekin hasiko gara. Txanda pasak komeni azkar botatzie, hemen komeni denporarik ez galtzie. Aber posible den. Azteko prest? Bai. Guazen, denpora. Zenbat atz dituzte txakurrek? 4. 18. Zeiak mota da shiitake elikagaia. Sushia. Berretxikoa, nok aurkezten du 2 bazuek Maialen Arzailuzekin batera? Paso. Xabier Zukiak, zein da urteko hilabeterik ilunena Helsinkin?
Otsaia. Abendua, itxasontziaren zein alde da istriborra. Eskuina. Osondo. Itxasontzitik 35 puntuk alde egin digute. Tira, martxartzea zailena, ea aliketa erantzun zuzen gehien botatzen ditugun, puntu aliketa gutxien galtzeko. Eneko eta Jone, aldean nabarmen, eutxi puntue. Guazen denpora, Gipuzkoako zein udalerritan dago Triangelu plaza. Goierri. Tolosan, ze elementu kimikoren ikurra da K, izkia. Potasioa. Osondo. Leire Karla, denpora, humorezko ze marrazki motak esageratzen ditu ezaugarri fisikoak. Karikaturak. Osondo. Eneko Jone, zeuen txanda, denpora, zein animalia da V bikoitza F erakundearen ikurra. Panda bat. Osondo. Bizi, sokatira, eneko gospatu du noski, hau zuzuen erantzun izana. Eta markagailuetan aldea, demora badago oraindik, Leire Karla, komeni aliketa puntu gutxien galtzea noski. Animo. Neskak, denpora, zein da Gipuzkoarekin kostaldetik muga egiten duen Bizkaiko lehen herria? Ondarroa. Osondo. Eneko Jone, denpora, zein emakume izen du Frantziako Errepublikaren irudi alegorikoak? Catalina de Fox. Marian, zein hilabetetan izaten da Durangoko azoka? Abenduan. Osondo. 31 puntu galdu ditugu, baina oraindik ere, aldean nabarmena da, komoina ere badaukazu, kasuren batean erabili nahi izatera. 62 segundo, sokatira burutzeko Leire eta Karla, eutxi. Neskak, denpora, ze idazle da Euskalpen elkarteko lehendakaria? Pase. Laura Mintegi, zer erabiltzen da igerilekuetako ura arazteko? Kloroa. Osondo. Eneko Jone, denpora, ze izen jarri zioten Dimorphos asteroidea desbideratzeko erabilezen zundari? Artemisa. Dart, zenbat kolore ditu Japoniako banderak? Bi. Osondo. Guazen, neskak, denpora, Asiako ze herrialdetako hizkuntzak du alfabetorik luzeena? Txina. Kambodia, zein da EITB-ren ikurra? Txori bat. Osondo. Txoriak, geratu du denbora, erakorri, soka norabidez aldatu da. 36 segundo, bada denbora pixka bat, Eneko eta Jone, gogoan izan gainera, puntu errentaz gain, komodinare, hor daukazuela abantailatzen. Eneko Jone, denpora, Hego Amerikako ze hiritan eman zuen Rod Stewartek historiako kontzerturik jendetsuena? Sao Paulon. Rio de Janeiro, zein da taula periodikoko elementurik arinena? Hidrogenua. Oso ondo. Ez dutela barkatzen hauek, Ez. Leire eta Karla, zuek ere ez barkatu, erantzun zuzen. Guazen, neskak, denpora, ze hitz erabiliko duzu Italian agur esateko? Txau. Oso ondo. Eneko Jone komodina ere badugu, 22 segundu, guazen, denpora. Zein da euskaraz errespetuzko tratamentuaren hizkera? Berorika. Oso ondo. Leire Karla, denpora, ze hizkirekin bukatzen zen Malcolm giza eskubideen ekintzaile estatu batuarraren izena? Ixa. Oso ondo. 11 segundo sokatira burutzeko, eta komodina ez dutela agortu oraindik ere, erratzuarrek. Hortxe dago, Guazen, denpora, zein euskal probintziarekin egiten zuen muga Gurseko konzentrazio esparruak? Komodina. Zuberoarekin? Baina erabili dugu, eta ondo erabili gainera, 5 segundo faltan, beste puntutxo batzuk galtzea, ekegin duzuelako, Leire eta Karla, eutxi, demora gutxi dago, baina ea zer gertatzen da. Guazen, neskak, denpora, zein zerealek ematen dio ilaskoaren haragiari kolore horiska? Artoa. Oso ondo. Denpora! Erantzun zuzen erantzun dugu, baina ordurako denbora ere bukatu zaigu, eta sokatiran denbora agortu denerako Enekok eta Jonek markagailuan 284 puntu, Leirek eta Karlak 176. Oso ondo, Leire Karla, etorri miluzera, hau ez da erreza izatera animatzi etorri da, no? Etorri zelkatu, aurrera egin, finalik ez gaur, baina beste aukera bat, urrengo miluzen. Urrengoa. Hau paneska, Animo eskerrik bikote! asko. Eta akaso izango da bietako bat puntu gile trebea delako, baina gaur ere zenbat puntu bilduta Eneko eta Jone finalera heldu garela. Bai. Oso ondo, dotore, 284 punturekin.
aurrez pilatutako diruari hori gehituta denera, irabaziak dituzue 527 euro, baina hori areagotu biderkatu liteke gaur. Jokoan, zakuan baititugu, 9.704 euro. Ez dugu inoiz hain zaku potolorik eduki. Eneko jo, nahia gertatzen den. Zinezaliek? Bai. Bai, Bueno. Oso ondo. Gaur, zazpigarren harta deitzen zaio zinari, eta horri buruz hitz egingo dugu, aktore lanetan, hainbat aktore ezagutzen ditugu. Zuzendari lanetan, hainbat zuzendari ezagun bai, baina gero badago, aktoreren bat zuzendari sartzen dena. Vale. Argi? Bai. Jolas egingo dugulako, kontzeptu horiekin, zakuaren bilagoaz. Gaurko hiru eremuak. Aktorea, aktore zuzendaria eta zuzendaria. Jarraian aipatuko dizkizuedan pertsonak, esandakoa, aktoreak dira soilik, aktoreak eta zuzendariak diren, galdetuko dugu baita, edota zuzendariak bakarrik diren, asmatu beharko duzue. Vale. Argi, Eneko eta Jone prest, zakuaren bila bilatzeko. Zorte hon bikote, badator lehenengo izena? Sean Penn. Biek, nik uste. Bai, nik ezakin orden. Sean Penn. Sean Penn. Bai, edo aktorea da, eta zuzendu nik uste Misty Driver. Vale, zesta, bai. Biak. Biak. Sean Penn, biak, aktorea eta zuzendaria. Urrengoa, Greta Gerwig. Greta Gerwig, aktorea ez da ide. Zakit, niri... Greta. Igual zuzendari, aktorea ez da ide. Zuzendari Bai, batzen dugu? zuzendaria. Bai, adu izena, zuzendari izena. Aktorea ez da ide. Zuzendaria. Zuzendaria. Urrengoa, Sofia Coppola. Hori zuzendaria. Zuzendaria bakarrik. Francis Ford Coppola, espera. Ez. Da zuzendari bat gana laba. Baina... Igual aktoria garri, Aktoria, baina zuzendari ez dut. Espera, igual, bai. Sofia Coppola. Nik ez dakin orden. Igual nik uste aktoria garri. Aktoria? Espera. Ez da izeur ere ez, baina... Bai. Zeit bat aktorea do biek. Sofia Coppola. Aktore jarri dugu Sofia Coppola. Beste izen bat, dator. Paul Urquijo. Zuzendaria fijo. Zuzendaria. Aktoria ez da atrás. Zut uste. Zuzendaria. Ez, zuzendaria. Sofia Coppola. Paul Urquijo, zuzendaria. Ane Picasa. Bai, aktoria. Aktoria bakarrik, ez? Bai, hau ez da, ninduna... Zer? Azken pelikula hau. Bai. Bai? Ostras, nire solatzen dara ez da. Leonora. Donostiako ez da. Bai. Aktoria da. Aktoria zen? No, bale. Aktoria, bai. Bai, ez. Ana Picasa. Aktoria. Aktorea, Ane Picasa. Eta Ramon Agirre? Ramon Agirre. Aktoria, bai? Txestekoa. Txestekoa. Oi, nik uste aktoria. Aktoria bakarrik, ez? Antzerki nik uste, bai. Aktoria. Guazten da zuzendari. Bai? Azkena. Martin Scorsese. Martin Scorsese da zuzendaria, baina itentu kameo batzuk. Itentu kameo batzuk horren da bietaik. Bai, nik uste bere pelikula denetan hartzen da bera. Agertzen ba, pues ez da, aktore hori bai da. Bai. Bai, baina ez du soraz egiten. Bueno, baina... Bai, Martin, bai. Taxi Driver gaitzen da. Vale. Aktore eta zuzendaria. Taxi Driver dago bietan, nik uste. Scorsese bietan dago. Bai. Izan ezagunak. Batzuk batzen baino. Greta Gerwig, hoi, ez da hit. Gerwig. Baina... Badakigu batzuk, esate baterako zuzendariak direla, aktoreak direla, baina aktore zuzendari? Biek, ja. Handudak. Baiakin dezagun, 9.780 euro miluzeko zakuan gaur. Ramon Agirre.
aktore ezaguna, aktore bikaina, hori bai. Bai. Aktorea bakarrik? Bai. Eta nahikoa du horrekin. Aktore donostiarra Euskal Zinean ezaguna noski. Baita nazioartekoan ere, Michael Hanekeren Amur filmean parte hartu zuen, beste beste. Paul Urquijo, zine zuzendaria bai, Jone. Bai. Bestak beste iratirekin, orain. Baina, zuzendaria bakarrik? Bai. Zuzen, ilaskik esan bezala iratirekin orain, errementarirekin aurretik, baina, batu bezala, zuzendari lanetan. Sean Penn? Eneko? Sean Penn? Sean Penn, bai. Aktore ezaguna. Arras, bai. Zine zuzendari, esaten zenuen be bai. Nik uste bai. Esate betarako zer zuzendu du? Misty River, nik uste? Zuzendaria da Sean Penn aktore izateaz gain? Bai. Eta zuzendutako film ezagunenen artean dago batez ere, Into the Wild, izeneko. Vale. Ane Pikasa. Aktorea dela esan dugu? Bai. Ze pelikulatan ikusi duzu, esate baterako? Nora, ez da. Nik uste norakoa den, ez? Nora filmean. Bai. Bestak beste, Ane Pikasa aktorea bakarrita? Trukakia dator, bueno, Ane Pikasa milioi bat gauza da, ilustratzailea, bestak beste, antzerkia egiten du, telebista, antzerkia zuzendu du bai, baina pelikularik ez aktorea, oso ondo. Trukakia daukagu hor, eta zer egingo dugu? Sofiakin. Eta zen patuko zinean. Biek. Bietaik. Euskenik ez dakit nor den. Sofia Coppola, Martin Scorsese, Greta Gerwig. Zalantzak? Bai. Sofia Coppolakin, baina. Greta Gerwig ez da orden, ez du daik. Sofia Coppola, Erabiliko dugu trukakia? Nik uste bai. Bai. Bai, ibiliko dugu, bai. Erabiliko dugu, oso ondo. Batiko da, Sofia Coppola aktore eta zuzendari. Sofia Coppola, aktore atal horretatik kendu, eta ere musaldatuko dugu, eta aktore zuzendari dela esango dugu. Ez da, albera gara bat, nik uste, Bortxe azken orduko taupada hoiei kasu egin, edo hasierako impresioekin geratu. Sofia Coppola aktore eta zuzendaria da. Oso ondo. Oso ondo aldatua. Aktorea zuzendaria, Guido Hilaria, ekoizlea ere bai, The Virgin Suicides film ospetsuaren zuzendaria da, besteak beste. Ondo. Greta Gerwig. Zinema independentean mugitzen den aktore zuzendari, zuzendaria. Ikusi egin behar dugu, 2 pausura gaudelako 9.780 euro horiek eskuratzeko. Greta Gerwig zuzendaria bakarrik da? Igual ez, igual biek. Aktore zuzendaria, Scorsese zuzendari. Alderantziz. Scorsese, bai, kameoak egin arren aktorea ez delako. Aktoreak zuek, ni luze izeneko pelikula honetan. Beste baina ere bukaera laino heldu 527 euro ja pilatuta ditugu. Eneko, Jone. Primeran, Eta zakua puzten doa. Ikusten duzuen hau izarrik ez zaigula falta. Gaboron biluzen eskerrik asko horregatik.